Gure frontoiak apustu handien estenatoki izan dira beti. Pilota partiduetan dirua mugitzen da, eta horren lekuko dira horbean ikusten ditugun artekariak. Orain lanean jotake ikusten ditugu, baina partida hasi aurretik izan dut aietako batekin hitz egiteko aukera. Kaixo, Benjamin? Kaixo. Aizeze, tenisko pelotak dantzan jartzeko prest dira? Horonski. Benjamin Lazkano naiz, Aspe enpresako artekaria. Pilotari etorkizun oparoa ikusten diot. Artekari lanbideren etorkizuna berriz, ilun xamarra. Benjamin, reta makinen denda batetik nator, eta nire galdera da, halako apustuek, makina horietan egindako apustuek, ze kaltea egin dien, zu bezala eskupilotako artekariei? Bueno, niko zen kaltea hundik iztu lehin. Igual erakutsi gazte jendeei, partiduko nola jokatzen diran, da hemen guendikan trabesak hundi xamarra dira, eta makinoetan hartzen dute trabesa txikiek, eta baina ez da jugada hundia egiten makinetan, osea, guri kalta hundik ez du. Aizu, Jose Mari Olasagaztiekin hitz egiten egon naiz, eta hark esan dit, apustu zaletasuna ez dela galdu, baina gaur egun diskretoago egiten diala apustuak. Bueno, gauzak baizu, zero izena edan hor, da zaletasuna ez da galdu, da diskizioa gehiago dago, telebistan ikusten dira gizonak, eta enpresarioak, eta beste jende klase hori, ez du frontoia etorri nahi, askotan frontika ditzen dute, eta hor dago diskizioa, baina beste batzuk hor ibiltzen dira egunero. Aizu, eta zuk, lehen uste dezu dagoela, lehen barra jokatzen zuen jende hori guztia. Gauzak ez da, oso zuzen hemen, krisi handia dago, eta niko problema izango ditute, bere lantokitan da bere asuntoetan, da falta da jende hori, da jende atortzen da frontona baino, jende hori falta da, jende gari bateko bastante jogatzen dirua jogatzen zuen. Eta zuk ze uste dezu dagoela, baina ikusle gutxiko frontoietan edo apustu zale gutxiko? Ez, apustu zale gutxiko. Ikuslea? Ikuslea bado, frontona betetzen dira, badira hor frontonak, ia egunero betetzen denak, hemen Iruñako labritontan da beste lekuetan jendea badabil. Benjamin, da nolako trabesak kantatzen dituzue gaur egun? Bueno, gaur egun nahi duena, 20 euro, 30 euro, 50 euro, baina normalian €1 izaten da. Esaten da pelota gazte jendea mugitzen nahi dela, baina gazte jende hori apustu egiten du? Bueno, biltzen dira hor kuadrilla bat, eta bakizu gazte jendeak generalmente diru gutxi izaten du, ezta? Horren zeiten dute, bost o dozen erdiatek biltzen dira, jartzen dute 20 euro, eta trabeza egiten dute, eta beti izaten dute pelotarin bat be gustokoa, be alderdikoa, eta tira, jartzen dute festa bentsat. Claro, ondo pasatzea. Eta final handi batean adibidez, zenbat diru poltsikoratu dezake artekari batek? Bueno, momentu honetan, soldata esaizuk, euro bate asko konforme etxea bateko. Askotan juten gehiakari baino gutxiokik juten gehiakari baino, soldata bentsat irazta dugu. Asko ez, baino irazta dugu zehose. Aizu, ikusi ditudan artekari gehienak, adinean aurrea zoaztenak zerate. Gazteak ze, ez di animatzen edo? Bueno, momentu honetan inor ez da animatzen. Gauzak ez da gaztia sartzeko mokuak. Gaurko nian diru asko behar da. Jendea isperoan diru bat patzeko esperoan egoteko, eta momentu zai gaude, gazte batzuk azaltzen dire, baina animatzen dira. Ez dira azaltzen. Bueno, zu jubilatzeko itxura gutxikin ikusten zaitut, oraindik artekari bezala bizi daiteke, ematen du bizitzako. Bueno, nik beste lan badakat, baina nik ez dakat esmoik erreteatzeko, osasuna deten bitartean, nik asko maite dut pelota, nire lanare asko maite dut, eta osasuna bitartean mitzaten egin dut. Beasaingo Murumendi pilota eskolaren aldeko jaialdia da gaurkoa. Benjaminek esan bezala, pilotak jarraitzaile asko ditu oraindik ere. Pilota lekura hurbiltzen direnak, naiz telebistaren bidez, partidak etxetik jarraitzen dituztenak. Ostiralero bezala, Xabier Euskitze eta Josean Tolosa lanean ari dira. Partida eta partida artean, Euskitzerekin hitz egitera noa. Nola ikusiko du berak gaur egungo apustu giroak? Xabier, kaixo? Ei, nago! Gabon! Xabier Euskitze naiz. Emankizun baitik apostuei ere erreparatzen diet. Tongo egitea inoiz ez da erraza izan. Eta gaur, sekula baino zailagoa. Xabi, aspaldiko kanta bateko mendio, zer litzake pilota pilotariri gabe. Eta apustu gabe zer litzake pilota?
Beno, kantak dioena zehazki da zer litzateke eskualerria pilotari gabe. Adios, harrapa honau. Bai. Gaur egun gauzak asko aldatu dira. Orain dela 6 urtera arte, beti uste izan genuen pilotak 3 diru iturri zituela, alde batetik apustuak, beste batetik telebista gehi publizitatea, eta azkenik sarreren bidertez lortzen den dirua. Nabarmen jaitsi dena apustuen kontu hori da. Orain dela 6 urte zu pilotalekura joaten zinen, eta noiz nahi entzuntzen ezakeen 10.000 zortziri, 10.000 zortziri, eta 10.000 zen 10.000 euro, 8.000 eurori. Eta norbaitek esaten zuenean, gurutzatuta zegoen apustu hori, 10.000 euro, 8.000 eurori. Orain berriz, norbaitek 500 euro jokatzen baldin baditu, dena giratu egiten dira. Zein da gudari hau, zein da usart hau. Krisisa eta orain berriz, antzeman da beraz ordu hortan. Pilotalekuan bi eratako apustuzaleak daude. Batetik daude puntuak. Puntu deitzen zaie teknikoki diru asko jokatzen duten horiek. Eta normalean horiek izaten dira pilotaleku osoaren kontra egiten dutenak, jokatzen dutenak. Orduan, haiek eskaintzen dute dirua, eta gero gainerakoek onartu egiten dute edo ez dute. Eta puntuak beti izan dira edo enpresariak edo negozio indartsuren zeukatenak edo eta haiei ere gauzak zaildu egin zaizkie, batzuk enpresak erean dauzkatela. Beste batzuk berriz enpresak izteko zorian eta azpitik jokatu beharko luketenak ere, haiek ere krisian daude behar bada, goiko horiek baino oraindik okerrago. Nire irudipenaren arabera, orain dela 10 urte jokatzen zenaren 10-eko bat eterdi, 2 jokatuko da gehienez. Bai, esan diate hori. Imaginatzen duzu gauza horrela baldin badijoa artekaririk gabeko frontoirik? Ezin dut irudikatu. Artekari gutxiagorekin irudikatu dezaket, eta batez ere irudikatu dezaket, eta uste dut hori etorriko dela, edo bada torrela, apustu egiteko beste modu bat. Kopuru txikiagoetan jokatzen, eta... Reta enpresa hor dago, bere dendekin? Bai, hor daude horiek, eta pixkanaka nik uste dut indarra hartzen hasiko direla. Horiek ematen duten abantaila da, oraintxe aipatu dizudan hori egin justu ere. Diru gutxi jokatu dezakezula. Eta diru gutxi jokatuta, apustu oso txikia eginda, arrisku oso txikia hartuta, zeu jokoaren barnean sentitzen zerala. Eta nolabait, jokoaren barnean sentitze horrek ematen du alako emozio bat. Tongo askotan aipatzen da. Pilotalekuetan tongorik egoten da? Tongo egitea oso zaila da. Alde batetik, pilotari batek tongo egin behar baldin badu, norbaitek diru desente eskaini behar dio, nahita galdu dezan. Gero, diru hori errekuperatzeko, berak ere diru asko jokatu behar du pilotalekuan, eta gaur egun diru asko inork ez du jokatzen. Orduan, normalean, pilotazaleek edo puntuek gaur egun 500 euro jokatzen baldin badituzte, jaialdi normal batean, eta bapatean ikusten baldin badute artekariek, hau gaur egurra ematen ari du, diru asko jokatzen ari du, zer gertatzen da, eta zeinen kontra, honen kontra, eta hau nola jokatzen ari da. Eta orduan konturatzen dira, hau pilota dena galtzen ari da. Orduan, tongo egin liteke, baina artekariak eta enpresa konturatu gabe eta pilotazale kualifikatuak konturatu gabe tongo egitea oso zaila da. Aizu pelota ingertutik bizita, zuzeuk apustu egiten duzu? Ez, nik ez dut apusturik egiten batetik, naiz apustu zalea, eta apustu egiten dudanean ere noski ez da izaten neu lanean ari naizenean. Gainerako egunen batean joaten naizenean, igual jokatu dezaket 100 euroko papeletaren bat egin dezaket, edo ondokoari jokatu dezaiok eta fariren bat, baina ez naiz apustu zalea. Apustuak, gure herri kiroletako saltxa, ezinbesteko osagaia. Jokoaren eskutik helduta dijoan ohitura zaharra. Eta zu zer? Animatuko zara hurrengo partidan? Jokatuko dituzu sosa batzuk? Harrapatuko aldezu pilotarik airean?